Bueno, hirugarren bidalketarekin arituko gara. Bi atasa ditu, bosta eta bost. Bueno, bosta. Proposatutako gaia, lantzeko sortutako sakontza edukia eta oinarrizko edukia irisgarriak direla bermatu eta evidentziatu. Guk irisgarritasuna bermatzeko eta hobetzeko hiru neurri hartuko ditugu, bai oinarrizko edukian eta bai sakontza edukian. Lehena, ikusmen arazoren bat duen ikasleentzat audioen bidez jarduerak azaldu ditut. Bigarrenez, bai oinarrizko eta bai sakontzeko edukiko genialin, dokumentuaren irakurgarritasuna hobetu dut, urdinez nabarmenduz eskatzen diren jarduerak. Eta hirugarren neurria, baliabideetan esteken ikusgarritasuna hobetu egin dut. Gero, letrari buruz, letraren eta testuaren tamainak ez ditute aldatuko, dagoeneko egokia direlako artxibo familiaren letra bat delako, oso irakurgarria eta otabi tamainakoa. Hemen orain, ikusiko dugu ariketa bat, adibide bezala, ariketa guztietan berdina egin dugu, baliabideetan logoa jarri, azalpenak urdinez jarri hobeto ikusteko, eta gero, hemen behian martxan jartzeko audioa nire bosarekin azaldu ditut jarduera guztia. Jarduera bakoitza dauke bere audioa, hemen behian martxan jartzeko sakatu eta martxan jartzen da. Gero, ikusiko dugu ere, baliabideetan nola logoa jarri ditugun, eta baliabide desberdinetan bere logoarekin, traiorekin, YouTube, Incibe, Geniali, eta bar. Gero, bosbe. Hemen, aztarna digitalen araberako ikaskuntzaren pertsonalizazioa landuko dugu, eta gure ikastetxean, eta metodologia jarraituz, lankidetza lan egiten denez, ikasleen ezagutzak landu eta bermatzeko, talde desberdinak lortutako emaitzen arabera antolatu ditugu datuak. Datu hauek taula baten jarri ditugu, eta taldeka. Talde bakoitza zenbat ikustaldi egin dituen jarduerak egiteko. Lehen taldean 6 ikustaldi izan du, bigarrenak 11, hirugarrenak 5, laugarrenak 8 eta bosgarrenak 22. Nabarmena dira, bigarren taldearen eta bosgarren taldearen ikustaldiak 11 eta 22. Datu horiek ez lirateke nahikoak izango, talde batek edukian sartzeko izan duen arrazoiak jakiteko. Datu gehiago beharko genituen, eta, kasu honetan, pentsa genezake ikasle talde interesatuenak gehiagotan sartzen direla edukietara, edo aitzitik, edukia ulertzen gehien kostatzen zaien ikasleak, gehiagotan sartu behar direla. Beraz, hori gertatzearen arrazoiak anitzak izan daitezke, eta, hemen batzuk aipatuko ditugu, ez? Edukiak barneratzeko zailtasun kognitiboak, taldeko baten aniztasun funtzionalen bat edukitzea, utzikeria, motivazio falta, eta, beste asko egon daitezke. Gauzak honela, utzitako aztarna digitalaren hausnarketa egin ostean, komenigarria izan du izateke, feedback ematea. Gure kasuan Miguel Altunan, karenka ematen dugu. Kasu honetan, demagun, edukira zenbat eta sarbide gehiago izan, orduan eta zailtasun handiagoa izan dutela ikasleak ikasteko. Eta horregatik, edukia erritmo desberdinetara egokitu beharko dugula. Hau askotan egiten dugu gure kasuan, gure ikastetxean. Horren aurrean, honako konponbide hauek proposatuko dira. Edukiak egokitu, euskarriak egokitu eta errepasatu, zailtasuna dituzten ikasleekin saio bereziak egin, errefortzu bezala, eta taldeak egokitu. Motelago dabilen ikasleak hobeto dabilenakin ipini taldean. Dau izan da dena.